Aprilien batien, ebakuatzen hasi zen frentie, bai usteot dimatik, hori uste ez entzundu eduket, baina ez dagoete ziurtasunik. Da, etorri ziren ebakuetan hemendik urkilotik. Orduen, egin batien, da inon ez dut ikusi neuen asko jakintzue, baina bombardeo ibetzela hau bidi hau, hau kamino hau, hilen bati. Hor, hilen batien aprilien, harraposaban bomba batek, beti dani jakin du nun izen dan, zulu ebe ondo esautu kauk, gero nolzek, nun jauz esan, da kaminotik eskumatara durangoa begire, harraposaben nire hemen neba bat, Antonio, 11 urte zegoela. Gero, ebako egitzaben, ejerzitu guztot ebako egitzabeela, eta haitik jogun zen, basurtora, da Toposaban erile. Ja, gaurko, gero, ez dakit noz, baina zelan baiten, enterrau ben, gaurko gunien Biztalegren Bilbon euen sementerio bat.